Baina zuek ere badezu meritoa, ustalean eta mitin batean, orain da gutxi kanpaina elektoral luze bat egin dugun eta egin dugunaren sensazioarekin gaudenean denok. Eta gauz asko esan ditugu kanpaina elektoral horretan. Baina berriz ere kanpaina elektoral batean gaude. Eta zentzu horretan lehenik eta behin lehen erreflexia hau izan nahi du. Euskal Herria Bilduk bizkaian hasi du kanpaina elektoral hau atzo sestaon egon ginen, eta gaur bilbon gaude, eta zergaitik hori, besteak beste guretzat, bizkaiak, ekarpen izugarria egin behar diolako proiektu nazional eta herritarrari. Besteak beste, eta batzutan aipatu izan dudet, bizkaian jaio zirelako abertzale ideiak, eta bizkaian, Euskal Herrian, Hayos sirelaco socialista que está comunista. eta Euskal Herria Bildu, cero rescatzendú du. Vizcaya hayotako bi ideas cordescatsen ditu. Euskal Herria Bildu. Euskal Herria Bildu se parece mucho a Vizcaya. Porque en Vizcaya nacieron las ideas de la independencia del país. Y las ideas del socialismo y del comunismo en el país. Las ideas de la izquierda. Y nosotros somos la síntesis de eso. Nosotros somos... profundamente, bizkaia. Horregaitik, benito lartxundik esaten zuen bezela, bizkaia maite, bizkaia maite, bizkaia kristonekarpenagin behar dio askapen prozesuari. Aipatu izan den bezela. Autesko honde municipalak irabastetik atoz. Venimos de ganar las elecciones municipales. Ayer lo dije en sextao y hoy lo voy a repetir. lo voy a repetir sin parar. euskadi riabildu, la izquierda independentista, es la primera formación política en votos del sur de nuestro país y contando con euskadi riabai, es el independentismo de izquierda la primera formación del conjunto del país. ya sé que algunos dicen que estoy pesado con esto, pero si no lo decimos nosotros, quién lo va a decir? entonces lo vamos a repetir para que se nos entienda bien. Eta Bizkaian sekulako, Bizkaiak sekulako ekarpena egin zion maiatzaren hogeita sortzian gure proiektu horri. Sekulako igoera auki genun lurralde honetan. Eta beraz horrek esan nahi du gauza kongi egiten ari garela. Horrek esan nahi du, besteak beste hemen aipatu den bezala, Euskal Herria Bilduk printzipioak dituela, idealak dituela, kompromisoak dituela, politika konvenzionaletik aratago doan kompromiso politikoak dituela, eta gehien bat, gure baloreak eta herri honen balorea gero eta gehiago sintonizatzen dutela. Gero eta gehiago gara, eta gehiago izango gara, baita ere hauteskunde hauetan, eta horretan, bizkaiak badu sekulako ardura politikoa, bizkaian gehiengo soberanista eta ezkerrekoak egon gabe, ez da posible gure proiektua azken muturreraino eramatea. Horregatik postu ginen gau horretan. Euskal Herri osoan, ego Euskal Herri luze zabalean, boto asko atera genituelako, baina gehien bat, gehien bat, bizkaian ere, gero eta distantzia gutxiago daukagulako, beste arerio politiko batzuekin. Euskal Herria bildu, pizkanaka, pizkanaka, badoa, bagoaz, eltzen ari gara, entzun gaitzatela ongi, eltzen ari gara, a unos aten porque para nosotras y nosotros el que nos estemos acercando el que estamos el que estemos construyendo mayorías sociales y populares a lo largo y ancho del país del sur de este país es una responsabilidad añadida porque esa responsabilidad significa que estamos conectando con cada vez mayores amplias y más amplias franjas populares del país y eso añade Eso añade responsabilidad a Euskal Herria Bildu. Eta hemen esan da, Euskal Herria Bildu no le va a fallar a la gente de este país. Euskal Herria Bildu es la gente de este país. Euskal Herria Bildu son las capas populares de este país. Euskal Herria Bildu son las feministas, los euskalzaltes, los solidarios con los presos. Euskal Herria Bildu es el presente y el futuro de este país. Eta noski, hauteskunde orokorrak ez dira guretzat markorik goberena. Berdin zaigu, gu partidu hau irabaztera ateratzen gera, partidu hau ere bai, eta aukera hundiak ditugu irabazteko, berriz ere irabazteko, eta horrek, zeinu bat, ekarriko dio euskal politikari, horrek esan nahiko du, konsolidatzen ari dira ziklo politikoaren aldaketa herri honetan. Ez diogu inoren kontra esaten, herri honen alde esaten dugu. Gu ez gaude leia politikoan, sigla politikoen arteko leia bat egiteko. Gu kideia politikoen arteko leia nahi dugu. Gu gure proiektua ditugu, jarri dezatela guztiek beraienak, eta azkenean zer, azkeneak, eta hori da gure identidadearen zutabe bat, azkenean, azkenean herriak du hitza eta erabakia eta azkenean herria jarriko du bakoitza bere tokian. Eta gu, konbentzituta gaude, hori horrela izan da ere, herri honek, gero eta gehiago ikusten dula gure fronte zabalonetan, elkarkidetzarako, subirautzarako, sozialismorako, independentzirako, feminismorako, esparroa komun bat, lan egiteko esparroa, Euskal Herria Bildu, saca poco ruido y trabaja mucho. saca poco ruido y trabaja mucho, porque en Euskal Herria Bildu y eso es algo que me enorgullece personalmente. En Euskal Herria Bildu tratamos de ser lo más coherentes posibles entre lo que pensamos, lo que planteamos y lo que hacemos. Yo sé que ser coherente al cien por no es fácil. Hay esos que dicen que uno que tiene menos de cinco contradicciones o que tener menos de cinco contradicciones es sectarismo. Nosotros tratamos de ser ejemplo, porque la izquierda, si algo tiene en términos estratégicos, no solo que consolidar, sino que cuidar, es el ejemplo. Nosotros decimos lo que hacemos y hacemos lo que decimos. Nosotros siempre pondremos por delante el país a los intereses del partido Le nengo a Berria, etaguero alderdia, et ne Le nengo Lenengua Berria, etaguero Orregaiti. Haití gaude lasai! Haití gaude serenidad de Estamos tranquilos y tranquilas. Hemos hecho un buen trabajo en Madrid. Estamos haciendo un buen trabajo en el país. Somos cada vez más. Esto nos da absoluta confianza en el futuro. Nos da serenidad. No venimos a la política hoy a embarrar el terreno de juego. No nos gusta embarrar el terreno de juego. Este país se merece debates de altura. Este país tiene derecho a debates políticos de altura. Este país tiene derecho a que estemos a su altura. Y este país lo que reclama es un debate político constructivo en el que cada cual le diga a la gente qué es lo que va a hacer, qué es lo que propone, cuáles son sus ambiciones. Y en ese sentido... Nosotras y nosotros estamos realmente muy tranquilos, muy sosegados, muy serenos, porque nosotras y nosotros representamos a las gentes que en este país aman profundamente a este país y que quieren la libertad, la igualdad y la soberanía nacional para este país. No somos más que eso. Alguna vez lo he dicho y hoy lo quiero repetir. Lo de menos es una sigla política, lo de menos es Euskal Herria Bildu. Esto no va de partidos políticos, esto va de la gente, de los problemas de la gente, del pueblo vasco, los intereses del pueblo vasco y de las ansias y las ambiciones que tiene este país para alcanzar la soberanía y un modelo social avanzado. De esto va esto. Y por lo tanto, esta es nuestra contribución a que esto pueda realmente suceder. Y dicho esto. Hay quien quiere imponer un marco en estas elecciones y va a ser una pregunta absolutamente repetitiva cada vez que estemos en la radio o que nos hagan, que nos hagan una entrevista de cualquier tipo. Alguien nos quiere instalar en un marco en el que hay que elegir entre unos y otros. Eta guk galdera aldatu nahi dugu. Markoa aldatu nahi dugulako. Galdera guk bestera batetara planteatzen dugu ze dago jokoan Euskal Herritik eta Euskal Herritik begiratuta hauteskunde hauetan. Bi logika daude jokoan. Gure ustez, gure ustez eta funtxean eta estrukturalki bi logika daude. Bata, irurogeta mazortziko erregimenaren logika. Eta logika horrek nora algara nora eraman gaitu, urte luzez, inposaketara, errepresiora, eta ustera, Euskal Unok ditugun eskubideak, eskubideotorgatuak direla. Hay en estos momentos una lógica que se nos quiere imponer, en la que todo parece concluir que hay que elegir entre dos personas o entre dos siglas. Nosotras y nosotros somos independentistas vascos, miramos el mundo, sí, pero lo miramos desde Euskal Herria. Y aquí lo que está en juego no son siglas políticas, aquí lo que está en juego son dos lógicas Absolutamente contrapuestas. Por un lado, la lógica del régimen del 78, en sus variables diferentes, que es una lógica de represión, de imposición y de entender que este pueblo, que nuestros ciudadanos y ciudadanas, que vosotros y vosotras, tenemos derechos otorgados, derechos que se pueden dar y se pueden quitar, derechos que se pueden interpretar de una manera o de otra. Y por lo tanto, esta es la lógica de ese régimen. No es un régimen que nos garantice la libertad, ni nos dé garantías de autogobierno nacional, ni nos respeta como nación, ni nos respeta el derecho a decidir. La lógica es derechos otorgados, imposición y represión. Eta bia dibide jarriko ditut, momentu honetan uste dut, direlako egokiak hau azaltzeko. Zeren logikaren arabera jarraitzen dute funtzionatzen. Alde batetik jakin izan dugu Puigdemon presidenteari Europan immunitatea kendu diotela. Eta nik hemendik gure elkartasun osoa elarazin nahi diot Carles Puigdemoni. Eta aldi berean berarekin erbestean dauden guztiei. Irurogeta mazortziko regimenak eta bere alderdiak uste dute errepresioarekin zerbait konpontzen dela eta ez da ezer konpontzen, alderantziz, gauzak kronifikatu egiten dira. Baina norbaitek oraindik regimen horretan bere logikari jarraituz, uste du, uste du, hori eginez, errepresioaren bidez, inposaketaren bidez, posible dela Euskaldunok, ero Katalanak, gure nazioek, uko egitea erabakitza eskubidari. Alguien piensa que todavía en esa logika Que es una lógica caduca del régimen del 78, con cárceles, con jueces, con guardias civiles, con medios de comunicación agresivos, van a conducir a este país a renunciar, a catalanes y a vascos, a nuestro derecho a decidir libre y democráticamente nuestro futuro. No lo van a conseguir. Este es un país que reivindica su condición nacional y que reivindica su derecho a decidir. Etavigarre na dividea. El segundo de los ejemplos. Hoy hemos sabido que el Tribunal Constitucional Progresista en el Estado español ha hecho un recorte en la ley municipal que se aprobó en el Parlamento de los tres territorios. Y la pregunta que nos hacemos siguiendo esa lógica es, ¿cómo doce personas en Madrid? ¿Cómo doce personas en Madrid? Pueden decidir en qué lengua hablamos nosotros y nosotras en nuestros ayuntamientos. Esta es la verdadera pregunta y el verdadero marco en el que se desarrollan estas elecciones. ¿Hasta cuándo los vascos y las vascas vamos a hacer depender nuestro futuro económico, nuestro futuro político, nuestro futuro institucional, sobre la base de partidos políticos que toman decisiones y que son absolutamente minoritarios en este país? Que son absolutamente minoritarios en este país. Este país no puede seguir dejando su futuro en manos de gentes que no nos respetan, que no nos quieren y que además pretenden limitar nuestras ambiciones de construcción de una sociedad más justa y más libre. ¿Por qué? ¿Por qué? ¿Desde qué lógica democrática se puede entender esto? Este es realmente el debate de la soberanía. La soberanía no es un debate de banderas, es un debate de qué, quién y dónde decide las cosas. Y nosotros y nosotras nos oponemos a que haya gentes en Madrid o en París que entiendan que pueden decidir por nosotros y nosotras. Ni somos ni somos menores de edad y hemos demostrado mil veces a lo largo de la historia que somos capaces de tomar. nuestras propias decisiones. Eta horren aurrean, horren aurrean, iruro eta regimenaren aurrearen eta logikaren aurrean, badago beste logika bat, logika errepublikarra, logika abertzalea, logika eskerrekoa, logika euskalduna feminista. Hori da gure logika. Eta guk, esaten duguna da, ez ditugula eskubide otorgatuak. Gureak, gure eskubideak direla, herri eskubideak, Euskal Herritar bezala baditugula eskubideak, eta eskubide horiek guri dagozkigula kudeatzea, ez beste inori. Eta beraz gurea proiektu demokratiko bada, sakonekoa, demokrazia, herritarra, ordezkatzen duen proiektua. Dos logikas, por lo tanto. Régimen del 78, por un lado, y la lógica republicana, abertzale, independentista, soberanista y de izquierdas, que representa el independentismo de izquierdas en nuestro país. Eso es lo que está en juego en nuestro país. Y nosotros, evidentemente, <laughs> hemos hecho una apelación a la gente, a que la gente vote, a que, da igual que estemos en julio, en julio pasaron muchas cosas en este Estado. Un 18 de julio pasó lo que pasó en este Estado. Y yo he dicho en alguna ocasión, y cabe recordarlo otra vez frente a los que comandan el bloque reaccionario dirigido por Feybox. El 18 de julio se produjo un golpe de Estado contra la República. En aquel entonces, los vascos y las vascas defendimos la República. Muchos. De los que fueron al frente eran independentistas vascos y defendían la independencia de nuestro país. Este 18 de julio vamos a estar en plena campaña electoral, pero yo lo he dicho en muchas ocasiones y hoy lo voy a volver a repetir. Y voy a repetir dos cosas. Sabéis que la izquierda utiliza a veces el eslogan del no pasarán. Y a veces las gentes de Vox, a mí por lo menos en las redes sociales, me dicen que ya pasaron. Y tienen razón, pasaron. Y nos confiscaron las sedes y quemaron nuestras banderas y quemamos y quemaron nuestros libros y quemaron todo lo, que, todo lo que tenían que quemar para intentar destruir las ideas de la igualdad y de la independencia nacional de este país. Pues bien, décadas después, aquí estamos, aquí estamos, y no solamente estamos. Estamos y somos la primera fuerza política de este país. Así que pasasteis, pero aquí estamos. Y aquí vamos a volver a estar permanentemente hasta conseguir que el horizonte republicano, independentista y de izquierdas de este país se convierta en una realidad. Horregaiti gaude, oso lasai, serenidad de guztiarekin. Esquerra independentista irabaziko ditu hautezkundeak ego euskal herrian. Konbentzituta gaude, ero saiatuko gera. Baina aukera asko ditugu hori egiteko. Eta apaltasun guztiarekin esaten dugu, ez gurea ez da arrokeria, gure apaltasuna da, zarata gutxi eta lan asko. Baina badaia, garaia esateko gauza bat, izugarria da egiten ari garen azken urteetan, izugarria, eta pentsatu noraino heltzen den hau, hautezkunde orokor Espainiar batzuetan ere, esker independentista euskalduna aukerak dituela irabazteko. Horregaitik esaten de, irri farra, irri farrarekin. Aurten, bi San Juan gauak ospatuko dira Euskal Herrian. Bata pasatu da, hogeta iruan, ekanean. Bigarrena, ustalaren hogeta iruan egingo dugu. Eta irri farra undi bat egingo dugu. Ego Euskal Herri osoan egingo dugu irrifar antifascista, irrifar feminista, <totipasikista> irrifar independentista, irrifar ezkertiarra, irrifar euskalduna. Orain arte bezala jarraituko dugulako lanean. El futuro del país y el 23 de julio será la segunda noche de San Juan. La segunda noche de San Juan. Construiremos una noche mágica otra vez y pintaremos el país de verde, de blanco Y de mucho rojo, de mucho rojo. Y lo haremos de la mano de H. Bildu. Así que, como he dicho en toda la campaña electoral, como he dicho en toda la campaña electoral, al Tajo. Ahí nos van a encontrar. ¡Gora Euskal Herria, Escatutá! ¡Gora San Fermín!